Nafarroako Ondasunen Defentsarako Plataformak deialdia Iruñeko udaletxean egina bazuen ere, hainbat eta hainbat herritar, Elizako goi kargunak dauden hotelaren aitzinera gerturatu dira, bertzeak bertze salatzeko ondarea herritarrena dela, hainbat lelo ikusi daitezke beren karteletan. Tentsio unean izan dira gaur Iruñeko Meisonabe hotelaren aitzinean, izan ere, estatu mailako hartzapezpiku, apez eta Elizako goi kargudunak bertan zirela, hainbat herritar bertaratu dira, Elizak ondasunak bereganatu dituela salatzeko. Nafarroako Ondariaren Defentsarako Plataformak hasiera batean, udaletxe parean elkarretaratzea deitua bazuen ere, elizkizunak ziren lekura gerturatu dira eta oio artean immatrikulazioa salatu dute. Jose Mari Espartza plataformako kide, historialari eta idazleak azaldu du, immatrikulazioaren baitan Elizak eraikinez gain, inguruko bertzea hainbat lur zein eremu bereganatu zituela. Elizak egindakoa astakeria dela salatu du Espartzak. Elizak immatrikulatzen zutelarik, immatrikulatzen zuten beste gauzak, eta ja badakigu bederen 5 frontoiak immatrikulatu egin dute, eta bat ja saldu egin dute udaletxeari. 6.000 euro rentruke herritxiki batean erosi behar izan dute herriko frontoia. Hori da, astokeri bat. Da, astokeri. Ez dago nundik hartzerik. Estatu mailako hartzapezpiku eta goi kargudunak zehazki ondariaren jardunaldietan parte hartzen ari dira egun hauetan Iruñean. Plataformatik adierazi dute Elizak bereganatutako ermita, baseliza eta bertze zenbait eraikin herritarrek berreskuratzeko bidean, gaur berean albiste ona jaso dutela. Bueno, hor ikusten da ze zinismoa daukaten eta nola beti gezurretan ibili dira. Gaur herriarentzat egun polita da eta suposatzen dut nolabait obispoak eta kardenalak egin duten bazkaria gaizki atera zaiola. Meisonabe hotelaren aitzinean 100 herritar inguru bildu dira gaur arratsaldean.